Emeterio Arrese Tolosan jaio zen 1869. Urtean. Abenturazale porrokatua izan zen Arrese. 11 bidaia egin zituen munduan zehar 1954. Urtean, 85 urte zituela Tolosan bere jaioterrian hil zen arte. Lan jakinerako baino, handik ona aldiak zer ekarriko bidaiari jarduteko zima eta sen gehiago zuen inola ere. Bere izaera urduri, ameslari, arranguratsuari amore emanik, lur berriak ikusi nahian, oraindik gazte zelarik, Amerikako bidean jarri zitzaigun. 48 bat bider igaro omen zuen Atlantiko itsasoa. Arrese pilota zale ere bazen, Habanan eta Meridan lehenengo, eta New Yorken eta Buenos Airesen gero, frontoiak jaso, elkarteak sortu eta euskal pilota zaletasuna zabaltzen alegindu zitzaigun. Lan horiei esker, dirutza ederrak eskuratu zituen. Dirua, hala ere, zinez labainkor izaki, Arrese maiz aurkitu zuen bere burua, itsasoa igarotzeko beharra dina sentimori gabe. Hiru liburu ezagutzen dizkiogu. Nere bidean, Txindor eta Olerki berrizte. Joera liriko herrikoia du. Bertsolari antza eta erromantizismo kutsua nabari zaizkio. Azken aldera, Lizardi, Orixe eta Lauaxetaren bide berriak hartzen hasi zen. Txindor liburuaren hitzaurrean zera adierazten dio Emeterio Arresek irakurleari. Nire bidean aspertu ezik, ostera, lehen bezain ameslari eta zaletu ibili naizen aldiko, gorabeherak idazti batean ezarri, eta beronekin gaur zugana abegion eske nator. Hemen ikusten dudan olerki sorta, belaska izan arren, nire gogoz eta arduraz urri ez dago behintzat. Ez da Txindor gaixoa isil-isilik ere. Otzikaraz eta soraio beti, leia bero maitetsu batek, papartxoa noizean behin igiarazten dio. Neurtitz hauek, beraz, onespen gai izan albalitezke, nire arazoen saritzat lortu nezaken ordainik aberatsena hori xelitzateke. Euskaltzalearen bihotzari deika alferralferrik ibilien aizela jakitea. Idazti honen bidez, horretaraino iritsiko baldin banintz, zorionean Txindor. Nire gelako leiatilan gaur, argilai dute liliek, eta jai ederra gozatzearen, zuriz eta gorriz jantziak, irabioka hor dabiltza beste egalili dantzariak. Lili gainean erle bat orain, ego zabalez jarririk, estigaion amiazten dago, haren barne xamurretik. Inork aldaki maita badira, beren gain ezaguturik. Gora eta behera jai adierazle lilien aizpaso orginak. Une bat ere gelditzerik ez beren jolas egalarinak. Begiko zaizki txiribiliain margotuen jirabirak. Pinpirin panpox dantzariak, bihotz-bihotze zain bero, jai honetan zuen etorreranik abestu dudanez gero, nire gelako leiatilara erdu zaitezte goizero.